berriro ere udal honek zerbitzu publiko bat kontratatu dion beste enpresa batek, Fimasa, hain zuzen ere, lan arazoak ditu bere langileekin. Interes publiko alde batetik eta interes pribatua etekin ekonomiko pribatu bat beste alde batetik gatazkan daude eta lan arazo honen iturburua. Berriro ere eta laugarren enpresa da urte bat erditan gitxi gora bera, Gedan, Urbaser eta FCC aurretik izan dira enpresak eukidituzten arazoak, kanpoko kontratazioak ez egonkortasuna eta prekaritatea dakartekie Fimasako langileei huelgara bultzatzen ditu eta diskriminatzailea den beste kategoria bat sortzen du langileen artean. Lan publiko egiten duten langile publikoak eta lan publikoa egiten duten enpresa pribatu batek kontratatutako langileak. Gobernu taldea hainbestek eskatzen duten hiri txukun egoteko udal lanak berak daude arriskuan eta baita ere langile hauen udal baldintzak. Lan baldintza duinak. Hori dela eta Bilduk berriro eskatuko du udal batzarrean proposamen bat zeinak eskatuko dion bere inplikazioa udal honi. Udal honek EAJ-ko gobernu taldeak ezin du alde batera utzi bere erantzukizuna. Udal lanak eta bilbotarren ongizatea daudelako jokoan. Bilboko gizartearen zerbitzurako lan egiten duten langileen egoeraz arduratu behar du udal honek. Eta gure ustez konpelitu behar dio Fimasari langileen ordezkari sindikalekin negoziatzera. Alderdien autonomia respetatuz noski negoziazio horretan.